Kaixo, gu Armentia ikastolako Euskara Batzordeko kideak gara, eta laster hasiko da cover lehiaketako 2. edizioa. Aurrekoan bezala, euskaraz kantatutako edozein abesti aukeratu eta bideo formatuan entregatu beharko da. Aurten berdin du bideoan parte hartzen duen pertsona kopurua. Bideoak entregatzeko epea maiatzaren 6an bukatzen da eta bideoak WeTransfer bidez bidali beharko dira e-mail honetara. Bidaliketako bideoak ikastolako sareetan ikusgai egongo dira eta 2 irabazle egongo dira cover lehiaketan. Alde batetik ikasle txoko bidez bozkatuena eta beste aldetik epaimahai batek bozkatu eta aukeratu duena. Irabazleak taldeko kide bakoitzeko 30.000 euroko bonoa irabaziko du.